euskal esirik gabea. Nafarroa arragoa, zua eta ura, kondaira urratu baten oiartzun oiukatua. Amets bat baino gehiago, ez oparotasun osoa. Chateau de Montjardin. Nahiaren eta ez una subidita. nahiaren urrukatoki ekaitzez betea. Nahiaren eta ezinaren urrukatoki ekaitzez betea. Aquí la entrada al castelo. Ah, del castelo. Aurrera, que está abierto. Aurrera, que está abierto. Maitasun eta gorroto, gezur eta egia gurea. Nafarroa arragoa, lurberoen sabele mankorra, eta goiko mendiotzen mendetako noa. Eta goiko mendiotzen mendetako loa. Nafarroa, Nafarroa, zur eta eroa, lurrik maitatuena, hormari gabe. Kantuz sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Pues oye, pues yo sí almorzaría. Kantuz igortzen di Enterrado en el castillo de nik Montjardin. penak ihesi. Kantuz izan dudani zerbait irabazi. Kantuz gustora ditut guziak irazi. Kantuz ni bezelakoa hiltzia du merezi. Kantuz pasatu ditut gau eta egunak, kantuz izan dirate ardura ene lana. Kantuz bildu izan ditut aldeko lagunak, kantuz eman daiteke obra gabe famak. Kantuz hartuko alna gure lur amak. Kantuz eman izan dut askotan berria, kantuz gustatu izan zait erraitia egia. Kantuz egin ezkero mundurat sortzia, kantuz egin beharko dut
ene ustez hiltzia, kantuz egin atzaizun, bihotzian sartzia. Kantuz ehorz nezaten, hiltzen nahi zenia.